Bitartian berotzeko, epa, hola, hoxo. Behiak ez entzuten. Ja, kontuz. Zero! Segi, etorri. Itxasontzi bate, Euskal Herrian gora, aremete eta ez dakillo da. Itxasontzi bate, Euskal Herrian gora, aremete ez dakillo da. Agusten idea, agunari, Agur Euskal Herri osoari. Egunen baten potxatari. Itxaroten ari gara, arratsaldetan, bai gaur bezukotan, desonen aurrean,
equipo, no, ¡ay, hey, hey, hey! Equipo, berriro, eskuare, iriki, tres, eskutik, hey, equipo, tres, eskutik, vamos, venga la buena, ona, vamos, ay, vamos a hacer squat. Squat, Ona, acción no, mira ese equipo abajo. Oleki, eskuare. Eskuetan baten guztiak. Ze ondo. Bihotza eskuetan. Equipo. Eskuetan.